Elikadura azkenean da osasun determinante bat esaten dena. Berez, da osasunaren alde edo aurka egin dezakena. Orduan, elikadura osasungarria izango litzake osasuna areagotzen duen elikadura bat. Nola? Benetan gorputzeko, nola esango nuke, egonkortasuna mantenduz, eta elikadura horrek ematen dizkiolako behar dituen aina ura, vitaminak, fibrak, mineralak, hidratos de karbono esaten dana, proteinak edo gantzak. Nik uste dut elikadura osasungarria ikusi behar dela benetan aukera bat gure osasuna bermatzeko eta areagotzeko. Guk gure elikaduraren ondorioz, elikadura eta ariketa fisikoa ere lotuta egon behar dute, baina elikaduraren ondorioz gizentzen baldin bagera, gure gorputzan arriskuan jartzen badugu, pisua irabazten badugu, diabetes bat egiten badugu, ondorioz gaixotasun kardiobaskularra egiten sortu arazten baditugu, eta gainera kantzerrari ere arriskua gehitzen badiogu, benetan gaur egun hiltzen duten eritasun importanteenei dago lotuta, erabat lotuta. Gehien hiltzen gaituztenak dira eritasun kardiobaskularrak eta kantzerra. Azkenean, elikadurari buruz egin nahi baduzu, etzera ari osasun sailetik edo osasun konsultatik. Eta elikatzea egiten da merkatuan erosten dugunarekin edo jangelan ematen digutenarekin. Eta, hor sortu zen olako plan bat, 18 ekimenekin, eta, hori bideratzen ari gera, eta iruditzen zaigu, badauka dela bideragarritasuna eta posiblea dela egitea. Plan luzeak azkenean indarra galtzen dute edo motivazioa galtzen dute. Orduan proposatu zen, goazen egitea 1000 egun, gauza gutxi, 18 ekimen. 18 ekimenak handiak edo txikiak izan daitezke, baina, 18 ekimen eta atxikimendua. Eta gero horre egingo dugu, berri ikusiko dugu nola dagoen, eta horren ondorioz ikusiko dugu nondik nora bideratu behar dugun. Orduan, badakigu, hau ez dela 1000 egunetan soluzionatzen edo bideratzen, baina iruditzen zitzaigun 1000 egunetan gauza batzuk martxan jarri eta gero ikusteko errebisatzeko asmoa izango nuke. Zer behar genuen? Jendeak ongi jatea, baina jendeak ongi jatzezan behar genuen merkatuetako jendeak ere ongi saldu zezan. Edo menuak jangeletan egiten dituztenak ere, menuiek osasungarriak izan zen. Edo, eta hori guretzako luzaroago edo behintzat zailagoa den asunto bat, ez? Benetan industriak produktu bat prestatzen duenean osasungarria izan zitela, zedila. Nola? Gatza gutxiago jarriz, azukrea erantzi gabe eta horrela. Nola eskertu edo nola onartu edo nola errekonozitu hori egiten dela. Eta hori, beste leku batzutan ere egintzen. Horren proposatu zen atxikimendu bat egitea, adesio bat. Eta orduan, benetan, zu zerbait egiten ari bazera, aukera ematen dizugu hori aderitzeko edo atxikimendu hori egiteko, eta guk onartu eta zabaldu egingo dugu. Bestela ezin dugu inolaz pagatu, azkenean berak daukan aukera bada, eta guk iruditzen zaigu eskerrak emateko modu bat zela atxikimendu hori egin eta guk zabaldu egingo dugu. Egia da, jende asko edo lantegi asko edo instituzio asko atxikitzen badira, guk jendeari edo Euskadin zabalduko dugu benetan konpromiso handia dagoela beste instituzioen aldetik. Eta iruditzen zaigun pixka bat motibatzailea izan zitekeela jendearentzat, jende normalarentzat, eskolentzat, gurasoentzat, sukaldean egiten duen senarrak edo emazteak edo zeinetzat. Eta bide horretatik gabiltza, iruditzen zaigu, konpromiso exigitzen du, baina benetan polita izan daitekeela jakinaraztea jendeari zenbaterainoko konpromesua zabaltzeko gauza izan geran edo izan diran danak.